Kaixo Euskal Herria, ongietorri sukaldaritza saio beldurgarri honetara. Zegatik beldurgarri? Urriko azkenengo astelenan utzi dugulako eta honetorri garelako. Gaur Halloween data ikusi duzu gure dekorazioa. Gaur Halloween ospatzen gabiz. Edo, bueno, hemen Euskal Herrixan, arimen gaua, ez? Edo gau beltza. Edo gau beltza. Bueno, ez dakit saio osoan diadema hau aukikoten buruan. Gure zuzendarixak baiesku esaten da, baina ez dakit. Eta zigorre bai, bere mozorru ekarri dago etxetik. Gure etxien oso praktikoa gara, eta batez be, hau zan nire zemien iesko gau beltzeko mozorrua. Hemen hau soka bat. Oso jasangarrixa ez da. Bai, honek ero balizio salda bat, salda iragazteko hau erabil. Bueno, honek zuluek iragazteko ez dakit ondotu horreko dien? Hemen, baina, hau zan, berez diren buru guztikoa eta oin moztuin behar izanen zatitxo bat. Eta ero doa lotuta hemen holan, baina, bueno, nik uste ez tala itxura holan agertzea, ze enauzu ikusiko gehien bat, baina, bueno, badaukat, hau oso beldurgarria. Imaginatu zigor topatzen duzula gau batean, honekin holan. Eta ematen dizuen sustoa, izango zan, bueno, hau lurreri lapurte diot. Egunian zierbe bai, bilurra emango zauen. Beraz, guazen kentzen. Eta goiz errezetekin. Ja, inbeste tontokarixa ja inditxugu. Beraz, bueno, gaurko... Baina, holan jarraiko aldot, ez? Bueno, indaios. Hau ziurkiko gumiek egin jakuek, Usua, zui. Ingurusuna. Ointxe bi errezeta. Venga, ba, bota. Ja lanera, Bai, ja lanera, ointxe serixo, ja. Orduan, Halloween gaua ospatzeko, joango gara Amerika, Estatu Batuetako errezte bat eitxera. Kasu honetan, saltxitxa ogitartekoa. Hot doga, betiko hot doga. Orduen, hau egin gau, lehengo beratzen utziko babarrunak, baina nik atzoin dagoen beraz egositxa ekarri ditut, eta gero tipula, piper gorrixa eta berakatza moztuko ditugu lauki txiki-txikitxotan, eta gorritxuko ditugu 10 minutuz. Gero, aragisa gehitxu, gatza, eta hemen ditudan espeziak, tomatia, eta babarruna egosiak, eta hor utziko egosten, 21 minututxos edo. Gero bitartian saltxitxak egosingo ditugu, esplantxan, ogisa xigortu, zabaldu, saltxitxa hor erdixan jarri, gainetik indogun aragi saltxa, eta gero gazta. Eta gero igual tipul gorrixa, edo, bueno, erabakiko gauza hemen dugu ziapia, tipul gorrixa, bueno, da, errezta lodi bat, astelena asteko, errezta potentia, ze bakitzu, energiaz gatozela, azteko, beraz... Niko izeko beratzietan txistorra jaten ibilinaz Gernikan, ja. Gaur urriko azkenengo astelena, 2 urte ondoren, izan gendun urriko lehenengo astenela, ganaua eta saltzen da, gaine isorretara, juntzan premiso urten ganadategi honena, eta, bueno, gaur urriko azken astelena, neonga epaimaikide, gaztekin eta kriston giroa, eta gaur zuekin hemen, bueno, olako errezeta onba prestatzen. Hori da. Indartzu. Berez, ikusten duzuk, jarraitzu biozula diadema horrekin buruan, ez da? Ezin dutala, kendun bida. Bai, ez dakit nire bai jarrikot, enbedi xamatu duztazu. Baina, hau lurrek eskatu zauen. Legunean egon ginen zizurgien da soka egin zan, eta herriko umiak eta egon ziren saltzen gauzak. Eta lurrek hau nahi zauen, guztau inakon da, hau nahi zauen. Bueno, erosiotziun. Eta gaur, eskatu diot, niri guzteko mesez, ekartzeko ona zuen zako, eta, bueno, hau, eixa, imagina, gaueko ez da izordutan, zigorra agertzen dela honekin, bueno, zigorra dozin ordutan agertu ezkero nahiko beldurgarrixea, baina, bueno, Holan geixau. Ero, bueno, honiko transformo balnaz geixau, Bueno, berez, mozorrotzean gauza hau dator... Hola, oin segundu ikusten doa, Andana. Que pasada. Ez dakit mozorrua edo izango zen, bai, bilurra ematen duzu, desde luego. Bueno, baina lehenko ez hot dogetaz hitz egingo du? Edo Halloweenetaz. Bai. Lehenko errezeta kontuan badauzko. Bueno. A ber, hot doga badaukate ze kontu da. Azaldu zerri marduzen lehenko, Patriz, azaldu zeiken? Bai, behitu. Hemen dauzkat babarrunak, nik etxetik egositxe ekarri ditut. Aldi izan tolosakuak, edo, bueno, nik kasu honetan arabatik ekarri ditut. Enaz ni arabaino joan, baina, bueno, arabatik datoz. Eta honek, bueno, beratzen utzi nitxun atzo gau osuen, eta gero, egosketan arabera, aukitzen bozue honek, oia espres edo hone deitzen diena. Baina bestela pare bat ordu plop egosten da, baina makarrik egosi, ezer gabe, ez? Egosi, ura, olixua, gatza, babarrunak ura, eta hori egostia. Bauz pototan eta etortzen dienak, hori denbora aurreztukozku, baina guk kasu honetan etxetik ekarri ditugu. Eta gero hot doga die, honek, bueno, zuk esango zinen moruan, perrito caliente, txakurtxo beroa. Bueno, holako zehose, baina bakizu zeintzu dien, hola, ogitartekotan eta hortzen dien saltxitxak eta. Orduan, hau berez, perrito caliente hitza, dator ze badauz holan txakur batzu dira holan. Saltxitxa. Bai, saltxitxa txakurrak, ez?
Hone dira, bajituak da oso luziak, horti dator berez bai, hau histori ezberdina daude. Bai, hau Europatik juntzan, Alemanitik saltxitxa hauek eta holan ogitartekoa jatea, Alemanitik ero base torren da. Hor, lehenengo idatzea 1877 urtean, Nueva Yorken hor bat zegoen harakin alemaniar bat, eta hau hasi izan saltzenan pixkat, eta ero beisboleko partiduetan da oso ohikoa egin zan. Eta hor dau, kasetari baten anekdotan non entzun zuen saltzen egon zan olako, izatez alemana zen saltzaile bat hauek partiduan da, erositzazue zuen Dauzmun, erolako izen bat esaten zuen, beroak orain listo daudela. Bai. Eta antza, saltxitxa hauei Alemanian izena esaten Dauzmun hori da txakurrauen izena da. Orduan galdetu zion, zehati ditzen diezulan, txakurra hau, saltxitxa hauek dira, era horretakoa, ze dira txakurro horren itxura daukatelako. Eta grazia egin zion, eta hortik hasi txakur hori, hot dog ero deitzu zion, txakur beroak. Naiz eta txakur aragiakin da ez daukat zer ikusirik, Hau, azkenean, txerri aragiakin da, behi aragiakin iten dien saltxitxa hauek dira, Frankfurt erako saltxitxak, egozita, lehen Patrik esan duen moduan. Normalea beraiek esaten dute, egozita jan behar direla beti. Naiz eta guk ohitura daukagun hemen parrillan eitekoa, ero sartaian frejituta, baina beraiek hori pixkoa, eta Alemanian izan ginenean gube bai, ikusi genuen, egozita egiten zituztela beti. Inoiz ez dira zulatu behar, hemen ohitura dauko baita hartuta, saltxitxak ez lehertzeko zulatu, baina zulatzen baitu hor, bakizu, sustantzi pila bat ateratzen da, eta lehortu egiten dira. Orduan horri behar da nada, pixka temperaturarekin jolastu, estea ona bada, ez dira apurtuko, guk saltxitxa oso onak ekarri ditugu gaurkoan, eta ez dira apurtuko, eta gero temperatura altuegi ematen badiogu lehertu ingo dira. Orduan hor, egozi eta plo. Nik hori enakixe baina, joeten zarenean, nik errazeta hau ekarri nauen, ze, gaur Halloween danez, eta estatu batuetan ospatzen danez da oso ospetsua danez, han jan nauen errezeta bat, ez dakit, itxeko ez, ziela honek saltxitxa ogitartekoa. Bai. Eta han egixe da, joeten zarenean postu batera, holan hotdog postutara, aukitzen daue danak, uretan bero, katxarro, holan tresna berezi baten. Baina nik ez dakiz egatxik, hemen oitxuriagatik eta beti plantxan itxe ditut. Beti sartakinean, olixua, holan, saltxia zulatu eta holan. Eta orduan, etorri nazenian ona, goixien eta ekarri ditut ja, osagaiak eta alan, eta ez da zigorrek. Ez duzu ingo plantxan, hortarako naukan intentzinua. Eta horregatik atara da, hori, egosten diela eta. Baina, Patrik, gu beti ikasteko gaude hemen. Bai, hemen ikusten duzu zuzenian ikasten dutela nik bai. Eta lertu zeatik lertzen da azkenean, horrek likidoa dauko, ezetasun dauka, eta beroarekin lurruna bilakatzen da likido hori, lurrunak likidoa baino 1700 aldiz gehiago okupatzen du, eta orduan, lertu iten da. Baina, zulatzen badugu iten diena da, hori, lehortu. Hori da, azalpen zientifikoa. Temperatura basuan, plantxan iten baduzu ero parrillan iten baduzu iskina batean, nik ere, beti ohitura geneukan hartuta zulatzekoa, baina zulatzen da zenean, parrillan iten baduzu lehenko eta behin koipea bera erortzen da. Parrilla zua ematen azten da, erretzen zaizkizu danak. Orduen, aldala mesedez ez zulatu saltxitxak inoiz, iskina batean jun eiten, azkenean, saltxitxa mota hau kozinatuta dago, hau egozita dago, beraz. Hau berotu inbar dugu bakarrik, hauek ez da beste saltxitxa gordina bezala hemen dauzkaguna karategietan. Frankfurterakoak egozita daude. Orduan hau, inbar dena berotu, gure aholkia bezala. Nik hau, errezeti hau, probau nauen lehengo aldiz, Nathans deitzen da, estatu batuetako, taberna baten edo postutxo baten, han hasi zien oso ospetsuak izeten, eta badaukie, eske pentsatzen jat gauza bat, ez dakit, oso visionarioa edo ez dakit nola esan, ze tipo horrek, sortu zauenian bere jatetxia, jasten zitxun, zerbitzarixak, mediku bezala, esateko sasuntxua dela. Bai, esateko hau sasuntxua zala. Eta horrezkero itxe ditxu, honek han asko jaten dauela eta gustatzen dakela olako probak eta itxia, eta han daukien munduko rekorra, eta 2008 batian, jan zituzten 76, uste doziela? Bai. 76, 10 minututan, 76 alako. Beraz, ez dakit, gaur, jango ditugu, holan, satitxo bat,
Minutu batean. 10 minutu, astakeri da, pixuan gaina, ni nahi talen sartu nahi zenba pixatzen duen olako jondo bakoitzak. Pixauko dago, 100 gramo dira, bider 76, kilo batzuk, badira, hola, momentuan. Eta gaina, ikusten duzu olako txapelketetan, bai, egoten da, gente, handia. Ez, baina gero, gente fina, bai. Olako finak egoten, bai. Eta baina, ikusi duzu noiz faitxalako lehiak eta bat. Ni botakuri ematen dit. Osea, ez die izaten, disfruta bitzen dauelako holan janarixa. Egoten die, igual, edalontzi batekin, urez betetakoa, eta itxen dauena da, han, saltxitxak eta gogisa, holan busti, dana, azkarra jateko, bai. Hori, trukua, nahi baduzu aurkeztu, joan zan artian, uda honetan, algortan, egon zan alako lehiaketa bat, algortako jaixetan, saninaziotan, nire herri adoptibuan. Bueno, hemen txegoiaz, indou, ontxe berakatzen abil botatzen, eta gabiz gorritzen, bai, tipula eta bai piper gorrixa. Gero, honei gehitxukotzau, gauza gehitxu. Bale, nik kontu berezi batzuk harritut, jondo jan inguruan, berez teoriak esaten du 6 bokatuetan jan behar dela. 6 bokatutan? 6 bokatutan jan aldala. Bueno, olako lehiaketa baten baldin bat zauz. Bitan jango dute, nik uste dut 3 izaten dira normalien, ez? 2 eta 3. Bai, ez da. Normal, 6 ero jan alda. Armstrongek eta Aldrinek Apollo 11an, ilargian lehen gauza jantzana, jondo ja izan zan. Bai, bitu. Ez que oso amerikarra da. Oso amerikarra, oso jankisa da. Bai. Eta gero, orden bat egoten da. Montatzeko garaian, hor, etiketakin ero egin barko genuke, ogia izango zen azpian, zuk esan bezala, gero saltxitxa. Gero, ziapea da, hola, normalean lagungarri ezagunen ematen dara, ketxuparekin batera. Bai. Gero, tipula errea, eta piper mina, erolan piperra nahi baduzu, eta gero, gazta gainetik. Guk kasu honetan, gaur beste betegarri bat inmongo dio, ja betegarri hau da, berezia honetako ingo duna, ez? Barrunekin eta aragi xeeteoakin da. Baina normalean klasikoa dira beti, hau izaten da, estra bat izango zen, baina izaten da ogia, saltxitxa eta hori. Ni bakizun unpara honauen alako bat, bakit ez dala oso adibide ona, bueno, da kate bat, danok ezagutzen duguna, saltze itxustela holan altzairu merkiak eta, sumota hori itxusunak etxien. Olakotan saltzen zaben 50 sentimotan hot dogak. Ez dakit inoiz egon zaren, baina nik hor proba nauen ere bizatzako lehena, 18-19 urtekin ja, helduan nintzenean. Eta horrezkero, ontsa ikuste ditut, tabernetan eta, ikuste ditut, igual, guakamoleakin, apur bat, bueno, modernu hauak, baina nire lehena, akit ez tala oso adibide ona, baina hor proba nauen. Nirea izan zen, bueno, gaina guk kuadrillan eta Durangaldean doitura hori deitzeko, parrandan da hori, normalean, txosnetan bokadioak goten ziren beti, eta beti goten zen olako furgoneta bat, eskaintzen zituela, ezberdinak, ogitartekoak. Zuk nola ditzen zeinon? Saltxitxauto, ba? Guk cherry burger. Guk saltxitxauto, eta nik uste dut, saltxitxauto batean lehen aldiz januela hau, eta egia goizaldeko... Ze adinetan? 18, 19, 20 urtekin, goizaldeko ordubietan erki sartzen dira hauek, oso ondo sartzen dira, eta hori batekin nik neurria daukat bitan. Parranda, hola, neo pixkat luzatu, bi behar ditu, batekin gehatzen naiz, holan pixkat, eskas. Gero xurgatu inbidau, gero edan dozun dana, eta bila da. Parrandarako nahi ez patri, oinarri on bat behar da. Eta nik uste dut hori horretako janien behar da. Batzuk esan zen nire kuadrien, afaldu denbora galdu. Ez kamutilok. Eizue faixa, eizue honek etxian, txorieneko saltxitxa ogitartekuak, edo eskatu, edo zuen herriko tabernetara afaltzen, baina hori, oinarrixa egon bida. Beraz, hemen daukagu, ja, gorritzen. Dana. Bitartean, hori daukagu babarrunak. Eta gero, hau gorritzen danean, botakotzau tomatia eta aragixa. Beraz, hasiko gara tomatiak satitan banatzen. Mosten, osondo. Joango zazu nire laguntzen, zaguzat 10 tomate. Bale, zer badazu. Nik eken dingotziet kirtena, o zer nahi zuitianik? Holan, laukitxotan moztuko itxugu, eta joango gara. Moztu bebai? Bana? Ondo pentsatzen gatzu. Inungo arazo ikuz. Oso ondo. Jarri lana nire. Joango gara hemen, holan gutxinaka itxen. Hau, saltzen dago bai, estatu batuetan eta baketzu oso potosaliak diela. Oso? Potosaliak. Holan, potuak eta potuetan aukitza dituzte baina hori... Kalabasa potuan. Hau, eurek ditzautzie txili con carne, ez? Hori, mexikarre... Ez da olako frankizioa mexikar janari iten duena eta olako antzeko zerbait ez dute saltzen. Hori, eta hori potuan bebe aurkitzu zeikie. Etxian, apurtxo bat, tardauko zuen, ze bere denbora bideu, baina oso ondo ataraten da.
Ba, bello, a ber, dana bezala, Patri. Saltxitxak aukeran, bebai, hobeto erosten baitugu, ez? Ero, aragixetu, hamburguesak eta saltzen dituzte gaur egun ja prestatuta, ez? Ba, hamburguesa nasketa bat etxean egin aragixetuarekin, eta gu botatzen diguna, gu nahi duguna, ez da zaila, ez? Eta saltxitxa batzuk ere, ez hauek Frankfurterakoak, zauek ja beste prozesua daukate, baina betiko saltxitxa freskoak ekiatxean, ez da horren zaila, eta horrei, gu botako digu, ja badakigu zer botatzen digu. Beste, ja ez dakigu zer daukaten, baina horre seguru badakigula zer daukaten. Orduan, bueno, aukeran, nolako gauzak etxean ikiak guk, eta hau ez da kostatzen ez, babarrun batzuk egoztia, ero bezperan sobratu zaizkigun babarrunak, berrera biltzea. Alditxu zu erabiliz, horrek haukiko dago, askoz bezapore gehiago. Bai. Eta, bueno, Halloween festa hau, berez, bueno, estatu batuetan oso ospetsua da, baina berez, festa irlandesa bada, edo zelten... Bai, jatorria Europatik dator. Horti dator, ez? Ez, bai. Eta, bueno, horre famatuan nintzen, gero pelikuletan dainbat ikusi genuen, eta gero eta, bueno, pixka, hemen ikusten ari gara, baina, bueno, hor badaude Euskaltzalen topagunea, eta hor badaukate beraien web gunea, eta horiek hasi dira pixkat hemen, esan dezagun berreskuratzen, ze egia da hor badaude, sartzen zara beraien hor, eta daude testigantza jende helduanak, indiziote holan bideoak eta, galdetzen, zer hemen harimen gaua, o gau behaltzen inguruko gauzak, horre Bizkaian eta Gipuzkoan dain dituzte elkarrizketak, eta esatu zen, hemen eitzen zala, ez zala ospatzen, jai bat ez zala, zala hori bai, jendeak hartu eta kalabaza jartzen zituela gauian bela batekin barruan, kalabaza eta arbiak, arbia nabo erderaz, nabo, bai, arbiak eta jartzen zituztela ustu, eta ero jartzen zitela kandela bat, eta kontutan izan, bueno, garai batean argiak gaur egun, kaleak gaur baino argiztapen okerragoakin egongo ziren, eta, bueno, jentia beldurtzen zala, gaina, horre, emakumen bat agertzen da hitz egiten da esaten du, bai, hori mutilak iten zuten guri neskei beldurtzeko, hartu eta kale iskutuetan da jartzen zituzten, eta hori, baina jaia esaten zena jaiatzen egiten. Hori oin etorri da. Osa, berez gauzia edo, bueno, jatorrixa hori, zeltenatik dator, ze esaten zabien gaur, urriako 31, izaten zala, ezakit, hildakuen eta bizixen munduak, bai, urbilen zauzen gaua. Orduan, gerturatzen ziren, gure mundura gerturatzen ziren, harima bai gaiztuak eta bai onak. Eta orduan, harima gaiztuak usatzeko edo, jartzen zituzten olan mosorruak. Hori da. Gure gana etzien urbilduko gaur. Gaur ez inoz. Inoiz ez, bada ez. Igual noiz baitz bai, baina nik uste dut gaur ezet. Horra azkenean, bueno, sasoia ere betu, ja negua badator, egunak laburtzen dira, ustak eta jaso. Osa, dana dauka, ez? Nik uste dut olako ritua eta mundu guztien izan direla, ez? Lehen paganoak ero esan dezagun, beti izan direla, ez? Kultura gehienetan badaukate antzeko zerbait, garai hauetan, ez? Eta, bueno, oin egia da, modan jarri dela, eta ni ondo deritzat gehien bat behar dugulako kalera, atera, eta gustatzen zegulako jendiakin barre batzu bota, eta, oza, ni berdintzaite, Halloween intemazue, gau beltza, ero harimen gaua. Nik aukera nahi bat ditut, azkenengo biak egiten badituzue, baina hauek... Baina zigor gonbidatu eta jazta. Zigorri guztetak gara jaia. Baina... Aitzaki bat jaietan juteko. Hor, Euskaltzalen topagunekoa ondo da guapunea, ze honek ematen dizkiete jendeai, udal bati, elkarte bati, herri bakoitzean antolatzeko, ideia batzuk nola bideratu, gaurko egun hau, ero gaurko gau hau nola ino ospakizuna, ez? Eta, bueno, gero eta herri gehiagotan ari da sortzen, bakoitza bere ezberdintasunak, ero berezitasunekin, baina zerbait gurea egiten, ez? Hemen, eta azkenean, Euskaldun, aitzakia lagun artean egoteko, jaten, eraten, eta... Lehen zan, egisa da, lehen jai honek zaukala kutsu erligiosoren bat, edo. Eta gaur egun, jaixan aitzakiak enitzen da, ez? Edo kontsumismoan aitzak izatide, bai? Horbe, lehen Patri, programa hasi ganean, hasi baino lehen esan dizut, ez? Horrelako gauzak erostean eta hori, ez? Azkenean zenbat plastiko eta sortzen dan da hor. Lehen badago olako mozorrotzeko garaian, da guk gure etxean mozorrotzeko garaian, erropa zarra berreskuratzen ditugu, eta holakin, izara zar bat hartu, eta horrela, mamu moduan jantzita jotea, ez da, ezer kostatzen, merkia da, eta gaina urtera erabili alduzu, eta gero, salde iragazteko ere bai.
Bueno, naiz eta ontxe gaur egun, ez daukan kutsu erlijioso horrei, jendia jarraitzen dagoelako errituak eta itxen. Maitasun errituak, ez daki zer, gero gaztaina bat, ez daki zapi baten bildu, ez daki nora bota, zu ez dakit horren jarraitzaia zaren, ez dasun zilisten. Euskal Herrian geixau gara, hori irakurri, baina gara geixau gaztainak erreta jatekoa. Baina sasoi ontan eitekua bada, zoin gaztaina dauzkagoela pila bat. Bai. Irakurri nuen zerbait hori, bildu iten dozula trapu batian bakoitzaren, familiko bakoitzaren izena jarriz, da gero horrek ematen dila familiko bakoitzai osasuna eta sortea. Ni beti izanaz bastante eseptika gauza horreikin, eta bueno, atala jaten txikixan nintzenian, olen eskutan garatxo bat, berrugatxo bat. Baina, hori ja beste osa da, Bai, eta hor, gero sorginetan eta ibili ginen zenik, etxian, nik enauen sinisten dan eramak besta. Baina gero nire amamak, eraman zuztan urkulura, hor arrasetan dauen urtegi horretara, eta han bizi omen zan, sorgina, da sorginak sartu zauen, akordatenaz, olako harri bat, harrixakin inzauen ez dakize, bildu zauen, ez dakit. Esan zitxun olako 3-4 esaldi, eta egisa esan, aste bat ere da, enauen auki. Eta hori probau nahuela aurretik, farmaziako krema pila batekin eta holan. Orduan. Nik horrela dana dauzak duta, Patri. Nik berez, ez to sinisten, baina, karo, gero, olako gauza pasaten dira, da esaten dut. Baina ezberdina da. A ber, hor badao lan bat bedar batzuekin erabili ditu, ez da izer. Ez da kastaina basartu dela trapu batean da ere ipurdipean jarri eta horrek emango izula suertea. Ez? Niri txorkatila eukinuen kristona beria, jarri zizkian belar batzuk, gero egin zuen Ave Maria hori, baina atzetik aurrera. Bai. Errezitatu zuen, eta, hori ez da, zehoz esan, baina belarrak, azkenean belarrak eta hori, baina bada pixkat, eta hori guk eizian gendun sorgina neu bame bai, eta azan sorgina, laguntzen zuena, senda belarrakin da lan iten zuen emakume bat, eta horren inguruan zekiena dena, eta nik garoa neskan pila bat, eta danak kendu zizkian, eta erreta. Hori da jarraitzen duten, errito bakarra. Horrek, benetan, hori sinestekoa sekusi indogu. Bestia da, azkenean... Bestianik ez dut, gero zauen maitxasunan erritua, holan jartzen zinula edalontzi bat, urakin, kanela sotz batzukin, eta gero sartu bizeniola zure izena holan papeltxo baten sartuta, eta zure bikotiai buruz, gustatzen ez jatzun 3 gauza, esan bizeniola altu, izpilu baten aurrian, eta, omen zan, hori jarri dozku Julenek, nik ez dakit egisa izango da. Nik, eta jarraitu indio, baina indu dana kanela sotza sartu, tesnetan, azukrea bota dio. Gero arroza, eta zoragarri geratu da. Eta apenetan oso goxua, eta bikoteari eman diot, eta txaka, gustora utzi dut. Zuek idatzi, abildua txorienera, Instagramen, ari indozuen olako errituren bat edo, jarraitzu dozuen, eta funtziono jatzuen. Nik eske, ontxe, bizela Maialen eta Denisek hau ikusten, eske, enaukan aukiko lan 3 gauza esateko txar. Nire bikotiei buruz. Liburu oso bat eukingo zen duen? Enziklopedia bat? Ez, dana ona. Bueno, hemen txedaukuk tomatia. Ontxe, gehitxukotza honei. Aragisa, bai? Nik hemen daukat aragi birrindua, daukat txala eta txerrikia, nastuta. Bai? Zuek, etxian, aukeran nahi dozuena. Hemen aldo zuek jarri, oiaskuan, bebai, aragiseatua, indio jarrana, behiana bakarrik, txerrikiana, edo, komentau hauen hemen txorienen inzinutela boloñesa bat, soja teksturizatuakin. Baita. Beitu. Nahi badozue itxia olako txili vegano bat edo, bebai, aukeria da. Orduan, hemen jarriko gatza, eta geronik aukeratu ditut espezia batzuk. Baina hau bai, nahi dozuena, bakoitzan gustora. Azkenian, gatzakin eta piperbeltzakin, ontxe bota bitzatela, ja, holan egongo zan. Klasiko bat, betikoa. Baina gero, gehitxukotza hau espezia batzuk, ez dakit bisitasuna emoteko, ez? Bakizu, niri bisitasuna gustatzen jatela. Gaur ez ekarri pikantin koiarra, beraz gaur ez da pikanti eukiko. Hemen dau piparauts, baina goxua. Bai? Botakotzau piparauts goxoa. Botakotzau bai, oregano apurtxo bat. Oregano lehorra. Gero hemen jarriotzat kuminoa. Bai? Kuminoa hautza. Eta kanela, baina kanela oso gutxi. Bai? Holaxe. Oso. Orduan, honei eman gotzau. Buelta pare bat. Aragisa itxen danean. Babarruna gehitxukau. Eta utzikot, holan, plop, 30 minutuz.
Eta bizango da, gero, saltxitxen gainean jungo dana, ez? Hori da. Bueno, eta gaina txorieneko errezetetegietan sartzen bazaete, ogi hoiek gero, hot dog saltxitxan ogiak ere txorienen egin dauzkagu, egia da, ez da horren zaila, esnedun ogiak gero dituko zienek izango zien, eta, bueno, horrek geratzen dio lan pixkat, boio antzeko ogi tarteko egitakoa die, baina, bueno, ez paukazu loko girik, zuen ogi tartekoan betikoan be, ondo eratzen da, ala ere hau, bai doa hor, ez? Eta 6 bokadutan, eta ben behiratzen honaz da, 6 bokadutan, eske holan, ogixa jaten... Bueno, 6, saltxitxa honekin, 6... Claro, eske hori izan minotzun, hau ogixa, jaten bozuelan bakarrik, 6 bokadutan jantzeike, bat, 2, 3, 5 be bai. Baina, karo, gero, saltxitxa gehitzu bitzu. Gero saltxitxan ostian, aragi xeatua, holan, saltxakin babarrunekin. Eta gero ja, gazta birrindua. Orduan, 6 bokadutxotan, ez dakit. Egin geike holan, helen komentatu dugun proba hau. Nik uste jartzen baduguk horrelako jatetxe bat, Patri. Jende etorriko dela gurera, zen normalean olakoetara jute zanean izaten da. Ogi asko, saltxitxa fin bat gainean. Bai, ez da. Eta gero, olako zerbait botatzen diote. Baina gurean, neurriak uste duzue, saltxitzana, dala, Alemanian da, esatu da, topa iteko nola da. Prost. Ona, kalidadekua, eta tamainan, aber nola ibiltzen garen, ez da derria sartu baina honek saltxitxak, bueno, gero itxaitxegunean azalduko zutapur bat geixau. Baina honek artisauak die, eta badau familia bat Alemaniarra dala, eta Bilbon bizi dio indala belaunaldi desente, eta eurak itxaitxuste holan artisauak, eta oso gozuak die. Orduan, hau, inda, jarriko beratzixan. Gehitxuko zau, babak, baten esango, babarruna gor, aragikin da, hone zerrin, erotu inaldie gaur. Eta gero botakotzut, erronka bat. Bota. Ze, hau egon bida, 30 minutu solan, apurat gozinatzen. Beraz, denbora daukozu pentsatzeko, aber gurosunin edo ez. Kamara aurrian, edo kamaratik kanpo, jarriko denborizadoria, eta, abertzen bat ardaten dagoen bakoitzak, olako bat osua jaten. Ez dakit 6 mokadutxotan izango den, edo 5etan, edo 2etan, baina nahi baduzu, ingeike holan lehiaketa bat. Zigor versus Patri. Gaztaile jaten egonaz, mamua versus deabrua. Lehiaketa egonez, gazta lehiaketan gazta jaten. Gero hartu eta pintxoa jando guz. Gero, baskaldu indogu, baskaldu lepo. Etorrinaz janari hemen daukadala. Hala ere, irabazin duzu. Azaro dana daukotzu prestatzeko gabonetara. Ja. Bitu honek zeitxura dauko, hildakuak berpisteko morukue. Eta ointxe, arira noia, ze hildakuak berpisteko notizia bat irakurriot, Bruce Willis aktoria ezagutzen duzu. Bai. Eta berak saldu dau bere irudixa, bera hilda ostian, gero pelikulak itxeko bere gorputzakin, bera hotzakin, bera urpegixekin da dana. Bai, gaur egungo teknologiak baliatuz, aukera ongo da, eiteko, ez dakit nolako irudiak sartuko dabez, bere itxurakin, eta hori gaur egun egitea badago. Bai. Eta, bueno, hori bazauen, Bruce Willis izan behar dugula, beste 50 hamarkadetan. Ui, gure Halloween. Bueno. Arimen gaua. Halloween. Arima padaude gaur hemen txoriene. Venga ba. Beitu, hemen jarri dugu ogixa txigortzen, zabaldu dugu erditik, eta txigortu inbi dugu. Bitartien hau plop-plop, eta saltxitxak esan dutzu egun bozela, hemen jarri txugu egosten, ja, gelditxu inbi dugu, bai? Eta orduan, sartakinean ez dugu inbia, baizik eta egositxa. Eta zuk, zigo, salduko zeinun zure irudixa gero zu hildostian da txorine jarraiten itxeko? Gaixua, gutzitxi, gazteak eta bidea gutzi behar zai, gazte jatzetik etorri daitezan, eta gauza berriak ekartzeko, eta... Ontxe, badabiz izketan, Charles Chaplinen, ilobekin, seme-alabekin eta bere irudixa bebai berreskuratzeko da berakin pelikulak itxeko, baina ezke, honek ematen dau, ez dakit, apuraz bilurra, gaur Halloweenen inguran gabizela, bilurra ematen dagoelako gauzak. Beto, nire alaba ikasten dago antzerkia, ez? Orduan, atzetik, pentsa, hemendik oin azten badi, pelikulak egiten legunien egon ginen Blonde hitz egiten, ez? Bai. Marilyn Monroe etaz. Marilyn Monroe azten bada berrio pelikula pila diken, nire alabak bere ametsa zingo du bete, hau da, pelikula bat itea, o zineman lan itea. Orduan, uz ditzagun hildakoak pakean lasai, eta hori
Baina gaur, olako eguna bebai, estatu batuetan batez be oso, oso tipikoa da, ez, beldurrezko pelikulak eta ikusteko. Nik estatu batuetan iten bada jaztut egiten. Bueno, beldurrezko pelikula bat ez dut egiten sekula. Baina han iten badan zerbait nik ja hartze dut eredutzat esateko moduan. Han iten bada nik ja zerbait gaizki da. Orduan, ni beste alderantza jutena. Normalien ja hori da nire erlijioaren zati bat, ez? Bueno, baina, Euskal Herrixan beba dauz beldurrezko pelikulak eta badauku bat amamana, ez? Hau, egu berrion amama 2011ko. Nik ez daukat ikusitxa, baina horrezkero garatu jat. Patri, legunea hitz egin gendun horrean inguruan. Beldurrezko pelikulak gorroto ditut. Bai. Beldurra pasatzen du, nik oso gaizki pasatzen du. Beldurrezko pelikula bat izan badarra, hau sartzea osorik hor. Hori da erronka bat. Erronki izango da gero gubixok hau jatia abertzen demoratan. Beraz, hemen doia erronkia. Hemen dago ogixa apur bat txigortuta. Bai, gero saltxitxia da, ogixa baina hundixagoa, hor dago erronkia, sartzen da, behitu... Bai, sartzen da. Hau gainean doa, Patricia Bitelli. Ingo. Nola? Hande ono hande, kabaio gorote. Ja, bai. Ingo, seguro, zu erditxik mostia? Erditxik mostia. Ez benetan, bestela, ez da kabituko, Patri. Mostuko zu. Bai, mesez. Gehien bat itxura batik, a ber. Ni beti nabil hemen haundik erixatan eta, baina gero zigorrek... Ja, baina... Kentzen dozta ilusinua, ez hauen gura Halloweenen mosorrotzia. Ez hauen gura abestia programa baten. Ontxe ez da gura, saltxitxa osu esakti hemen ogitartia. Praktikotasuna, Patri, praktikotasuna. Berdina emango digu, ala ere hau sartzeko oin, zabalduin marko dozu, hor babarrunak eta sartzeko. Hemen sartuko. Ai, koiara txikixakin, maespa. Bai, bai. Hola, gora San Fermin. Holan? Instrukzioa jarri barko diez azpilan, zelan jan hau. Bai. En hau eskua erreten da zebez, Ez da. Nik hoxe pentsatzen ibilinaz. Holan jarriko? Apurtuko da? Ez. Bueno, holan eskuekin ingo, eta hemen gazta. Ingo dona ni beste bat hartu, hori zuretzako. Bai. Ni jarriko du beste bat. Botako izkio hemen babarron batzuk. Neurrian. Bai, gazta gure zu? Erretzeko gogorik ez daukat. Bai, eta kipula... Hau, espinetako kipula, hau lehen gogunean inginon. Bai. Eta, aprobetxako hemen jartzeko apurtxo bat. Zarela Patri, ni erretzen nahi naiz, eta nik normalean temperatura ondo aguantatzen dut. Telebistarako. Ja. Bueno, hasiko da kronometrua? Ez, segero beste rezeta. Patri, nil lepono, benetan, serio. 5, 4, 3, 2, 1. Una. Mostu. Eba, segi. Antes da botatzen za, ira zidaz. Eta gaur, Halloween da gau beltzan inguruan hitz egiten garen hontan, estatu batuetako pintxo batetatik, euskal pintxo batetara, euskal... Orduan hauken den bikot. Bai, kendo alzan egos. Ingo guna, tapenade eta antxoa pintxo bat ingo dugu. Oso erresa, nola ingo dugu. Lehengo, ogia txigortze da bialduko du, labera. Gero, ingo guna, olibekin, kaparronduekin, antxoa batzuekin, baratxuriaekin eta oliba olioarekin tapenade saltza. Ogia txikortuta daukagunean tomatea igurtziko diogu, tapenadea gainetik bota, eta bukatzeko antxoa batzuk oliotan, eta tipulina txiki mostuta. Oso, ondo. Ahora, erresa. Eta bere apostu egin aldo nahi, saber nok. Lehen ez dago norek irabazi dauen? Ez dugolako jarraitu. Baina nik daukat ahosapai dana erreta. Osa, daukat ampoiak intadana, benetan. Gure ama burgoseko esan, da zaten. Agato goloso se le quema el hocico, are esatean. Saltzen ibiltzen ginen ingun musturrean zerbait eta bero, hareko hori esaten zeu. Arrazoi guztixe zaukan. Berez, honekin ez dugu erreko, ze hau otzian doia, ez da? Tapenadia. Bai, otzian ogisa txigortutea gongo da, baina bestean hotza da, ez dauko inungo, ingo du pantumak antzeko zerbait, baina azkenean tapenade bat, hau bai dala, erresa. Osaiak, oliba beltzak beti badaude, tapenade berdea. Oie, guk, ez dakit memorixa txarra ukiko zu baina txoriene azteko, lehengo hastian nikin hauen tapenade berdea. Beraz, aberse esan bizon. Ez, horregatik, ni hordik, sartu itxan du.
Ez, hemen beti esaten dagoena. Moldatu behar ditugu errezetak gure gustuetara, etxean daukagunera, eta bueno, askotan, dirura, egin duna legunean. Honek, pinaziak, beharrean, jente askoak oin pinazek ere bele genituen, baina zenbat aldiz egiten dita urrekin, albendolekin, ero moldatu inbar dira errezetak guztiak. Orduan, nik lotzatu gabe, berdea nahi oso berdea, beltza nahi oso beltza. Berdia da beltza nahi behosuna astu? Biak, bai, hori bai, garrantzitsua, ez urrakentzea. Lehen ez dugu aipatu, Patri, behitu. Lengunean entzuten, onantzan laneran etorrela irratian entzun nuen, eta gaur, eta nahi nuen horren inguruan itzein, baina justo gaur babarrunak erabilituzu. Aurtengo babarrun usta, eta gaina arabakoak egin zenuela, iaskoa baino uneko 40 eskasagoa izan da, eta gainera oso berandu etorri da. Orduan, aurten babarruna, normalean, eta Gernikan nabaritu da, gaur ikusi dut presioan, ondo zeuden, baina kantidadean eta hitz egiten basarretarrekin da, gutxi egon dela, eta etorri da, aurten berandu etorri da. Orduan, esate izuet, uneko 30-40 gutxiago, bada, beti bezala una, baina... Berez, izango da, kapritxosko produktu bat, ez? Bai, a ber, babarrunak gaur egun, juten bagara Tolosako ero, Gernikako babarruna erostera, badakizu, 12 euro gutxin eskiloa ordainduko duzula, hortik gora. Eta egia da, batzutan nik konparaketa egiten dut, ez? Garagardo batekin, garagardo bat hartzen dugu, eta 2 euro eta piku, 3 euro ordaintzen dugu, ero ardo bat ez da gizar. Eta zenbat irauten dugu, minutu batzuk. Bai, zebe. Babarrun kilo batekin, pertsona bat bisita etxean, daukazuz babarrunak 10 egunetako. Kiloa da 10 lagunentzako gutxi gora bera. Orduan, presioa, zati, ez? Bai, horren arabera izaten da, beraz. Razioko egiten badugu, orduan pentsa, Bai. Neurria. Hori da. Baratxuria bertan botatzet, ez? Bai. Lehen gabizen berbaitzen, hori, oitxuren inguruan eta, bai, zer? Ez erakusten nago, esierri, ni holan geldi, kieto. Ni oso profesora. Lehen gabizen berbaitzen, hori, gaur oso egun tipikoa dela, beldurrezko pelikulak eta ikusteko. Zuk, oitxuria daukozu guztetan gatzu beldurrezko pelikulak edo? Aipatu ditut, ez, korratu ditut pelikulak, eta gaur ez, eta urte guztian ere ez. Ez, inoiz. Ez Halloweenen, ez inoiz. Inoiz, ez. Pelikula beldurrezkoak, beldurra zer nahi du esan, gaizki pasatzia, ez? Bueno, batzuk gustatzen jake hori sensazio hori. Bale, niri ez. Zuri. Zetako jugunez pelikula gainera ez, pentsatu, sinemara ordaintzen duzu ez da izen bat, gaizki pasatzeko. Bueno, etxien gaur. Bueno, Umei joaten denean lotara, bikotiakin. Gaina batzuk aprobetxatzen daue, ez dakit holan, beso bat lusatzeko. Ez du behar hori pelikula holako bat. Holako bat romantikoa, bizoka, negar malkotan. Hemen badauz batzuk, nik ez daukatenak ikusitxe ez dakitzuk, El Exorcista, zarra da, 1973koa. Bakarra daukadan ikusita, hori da, horko zerrendatik eta beste marrazki biziduna. Eta horrezkero etzinun babe ikusi. A ber, nina ez gainera jartzen naizena holan. Eta holan behitze, eta ia ikusten duan, musika txon, tiburon. A ber, zenbatek, gaur egun jende pila batek itxasoari beldurra dio, pelikulatik, hori da, jun zaitez itxasoan, eta itxaso zabaleanan, botatzen zara uretara, azte zaigerian da. Ja, burura etortzetzazu, txon. Eta, karo, azpien ez da zer ikusten, nazu ja azte zara. Ai, ama, karo, gaina foka gorputza dukazu, tamainua, justo, oixe, txikilla, gozeak ingatuko zan, baina, eta, nizitxun txalupan. Orduan beldurtixasa. Beldurtixa, pelikuletan, bai. Esate, hilerria dago, beteta, hori, ausarte, bai, pertsona ausartez. Nik geratuko naiz, lasai. Zuen familiak eta zaintzen, segi ausartak horti. Txikixa zinean, ezagutzen zinean hau gaueko... Hori ja euskal mitologia eta hori asko jarretxu gustatzen zaigu eta oin guraso garen hortan, umei eta asaltzen diogu, ez? Nola gaueko ateatzen zen, otzo beltz baten gorputzarekin, ero behi bat beltza, ero ontza, eta gaiztua, zan hori zen, gure mitologiako gaiztua. Orduan, eskatu zioten mariri, zerbait egin zuen gauekoren kontra, eta hor jaio zen bere lehenengo, bere alaba, Ilargi. Baina, Ilargik ez zuen argi asko emoten, eta orduan bere bigarren semea izan zuen Eguzki,
eta gauean, ilargikin oraindik gaueko ateatzen zen, baina egunez esan ateatzen da, horretik egin zuen eguzkilorea. Eguzkilorearen historia hor dago, ez? Gauetan eguzkilorea jartzen zen ateetan, eta hor zorginak, espiritu txarrak jute ziren atera, eta azten ziren zenbat eguzkilorea euska hiletxoa moduan. Eta beratzen ziren tontotuta zenbatzen zeuden, eguna etortzen zen, eta ies egiten zuten. Orduan ez ziren etxeetara sartzen. Horti dator, ez? Baina... Baitu nola da bien galderia ekiditzen. Bildurra ematen datzen zuri gauekok edo ez? Gaueko, ez, eguzkilorea daukat etxean. Gure etxeko sarreran... Babesteko. Haman baserrian dago eguzkilorea, eta gu daukagu eguzkilorea gure pixuan bebai, han, kanpuan, etxe gainean, markoaren gainean, eguzkilorea daukagu. Ni daukat bat, baina ez da benetazkoa da, egurrezkoa da. Betxo, baina balio du, Bai, balixo daue bai. Bueno, gaur egun oso zaila da olako eguzkiloreak eta aurkitze gainera. Debekatuta dau. Bai, babestuta dauzela eta debekatuta dau hartzeak. Orduan, bilun badau, oso denda txikitxo bat alde sarrian, eta nitxe itxuste personalizabok, itxe kuadruak, margotutakoak, egurrezkoak, eta guk egurrezko bat daukau etxean. Horre, nola da? Baina ez dakit ondo dauen, ez dakit lapurtzeko edo, guk daukau etxe barruan. Orduan ez da balio zertako? Ja, orduan, sartu... Babesten gaitu guri zu eta zu espiritu kalekoei zure etxeko zarginetaz. Sartzen die, eta gero ikusten dago hor da, gero joan itxen die. Hori da, nik guretan apentsa bezke bestela, bizilaguna gero... Baixa, lapurtuko zuen. Guk etxean, kanpoan doko benetan gainean, da politxa da, eta ez da, baita, txorienen izan ziren proiektu polit bat, ematen zietena lana eta ezauketen nahi, eta itzen zituzten, eguzkiloreak, eta baduket etxean jarrita batan sarreran, bueno, polilla, oso polilla. Bai. Eta balio du, funtzionatzen du, funtsiona. Nire ondokuak, uste dut izan zara, nire ondokuak, basaukan hori felpudua, hori lapurtu zuztan. Ez, niri lapurtu inzuztan. Ondokuak? Bai, bueno, ez dakit ondokua izango zan, baina ez dakit portaleko norbaitxek enduko zuztan, baina ja ez daukat. Felpudu bat, berak izan... Esango ez da zu, enotzan inkesta batin, baina nik batean erosinen bat olan superpolitxa, jatzen zaren kaixo, euskal tipografian, eta batean, aste baten, ja naukan. Beraz, eguzkiloria etxe barruan. Patriren bizilagunei, mesedez, bueltatu jozu ez zelpudua, ja etxean badauka bat, baina txakurran dako, zikiranan loiteko gainera. Bai, balkoien jarteko edo. Hori da. Zelan doi hau? Ja, eta pena diain dago. Hau da, gainera, harima beltza edo gau beltzan koloriakin, ez da? Gau beltzan omenez. Hori da, gure torkizuna bezala, beltza. Gaur, errezeta tematikoak, Halloween. Bueno, hemen, atea, neuken zerbait esateko horre eguzkilorean ondoan daztu intzen. Torriko da, burura, zu ezei kontu kontari. Bai, orduan, zelan doi errezetia? Ez ondo, ogia txigortuta, plater luzea bat atarako dugu, eta esan dakoa. Hau izango da, lehenengo. Tomate bat, kasu hontan bai behar dugu tomate bat ondo heldutako, Eta hau bai dala bizi, banik. Bitu, Pirineoak zeharkatu nituenean korrika, hau zan, Kataluniak aldean, toki guztietan, holako refugietan da, hau eskaintzen dute pila bat, eta hau zan... Munduko gauzarik onena, Munduko gauzarik onena. Ez da, behar, ogixa tomatia, ogi hon berakatza, olixua... Bai, ni berakazalien, hartu lehenengo, txigortuta benien lehenengo berakatza eta ero tomatia, baina kasunetan, tapenadiak berakatza dauka, beraz, eta ez dakit... Ez dakit, zigor, hau izan den vengantzia edo, zenik indotzutolako saltzitza hogitarteko haundixa, eta zuk pintxua ditu dutza zuen, baina pintxu izeteko... Bai, hau da, menu infantil, naumien dagoa, tamaino txikixa. Bai, ez da? Pintxu izeteko haundixe da. Handixe da. Bueno, baina hau... Pintxuak izaten ditxikitxuak. Hau ez da pintxu, pintxua ditu dio, baina hau izango zen, nola, tostak, ero gaur egun modan, holako, hogi txigortu, txigorkiak ero, hau modan daude, holako zerbait izango zen. Eta hemen ordena nahi duzuena, nahi duzu antxoak azpilan da gero eta penadea gainean, ero zuek ikusi. Kontua da, antxoa nahi eta nahi ez. Eskalibada bat jartzen badio zue gainean, ogi honi, eta gero antxoa zu. Eskalibada di honek baraskixak erretakuak, ez? Alberginia, tomatia, kipula, piperra bebai, eukitzen dago eskalibada. Piper morroa batzu botatzen diote, ni piper morroa gustatzen zen botatzen. Ni piper morroa labean erreta, oin gaina badauzkagula, iruditzen zait, manjarra. Eta
hau eskalida batekin eta horako antxoa batzuekin zoragarria. Eta hemen, antxoa kontutan izan, azpian ere tapenadea badauzkala. Orduan, antxoa nabarituko da. Izango da guzti potentia. Bueno, gero pelikula te guzteko. Nori gustatzen zaikio, txorien eabildu egiten puntez. Gustatzen alzaizkizue, beldurrezko pelikulak. Ze behar dago olako zerbait guzteko? Badauz, bueno, billurrezko pelikulak nire orokorrean nahiko txarrak pentsatzen jat, baina badauz, bueno, ez dakit billurrezkoa dien edo ez, baina ikusteko zu La Bruja, El Faro eta olako pelikulak die, ilunak, morukuak, ez die billurrezkoa, baina die holan, ez dakit misteriotsuak ilunak, olakoak, bai. Ointxe ikusteko badau pelikula euskaldun bat billurrezkoa, Irati, eta hori aldozu ikusi, tapena de pintxo hau prestatu, hot dogak, nahi badozu, eta billurrezko pelikula bai. 50 urte barru ingo dute Irati Bruce Willisekin. Bueno, ez dakit. Igual bai, pelukaren batekin edo. Utziko zau hau. Ojo! Baina Bruce Willisenak, La Jungla de Cristal. Hori da, pelikulon, Zaio nahi hori gustatzen, ez du merezi hau daztatzean. Hemen daukazue gure tapenade eta antxoa sasi pintxoa. Pintxo XXL-a. Hori da, handitza zutzeko. Bai. Gustuko gordi bana? Ez. Dago dana, hau zapaia, erreta baina, ingote. Brutala, Oso, ondo gaur, menua, Eta jalau benero. Baina, bueno, bihar jai eguna da, baina gutxo horiene hemen izango da. Beraz, ondo izan, eta bihar arte. Agur! Txau, txau!